2009an argia ikusi zuen Gasteizko toponimia egitasmo handiaren lehenengo liburua. Gero urtetan aurrera, beste 8 etorri dira guztira, 9 liburutan gorpuztu da egitasmo handi hori, Gasteizko toponimiarena. Sorrera momentutik, Euskaltzaindiak aurrera eraman zuena Gasteizko udalaren babesarekin, elkarlanean, hitzarmenen bitartez. Lan horren bultzatzaile izan zen Enrique Kenner zena, proiektu horretan hainbat jendek parte hartu zuen, eta gero liburuen ekoizpenari begira, Elena Martínez de Madina izan da ikerlari nagusia. Gasteizko toponimia osoa hartzen du, 60 herri kontzeju baino gehiago direnak, eta 15. mendetik aurrerako datuak, milaka eta milaka datu bilduz. 2024an plazaratu zen egitasmo handi horren barruan 9. liburua. Hortik aurrera lanean jarraitu dugu Euskaltzaindiak eta Gasteizko udalak, eta pauso bat gehiago aurrera emanez, beti ere bildutako jakintza edo informazio hori guztia proiektatzeko, gizarteratzeko, ezagutzera emateko, azken batean toponimia zerbait bizia delako jaso behar da eta zabaldu behar da. Horretarako, 2 erakusketa antolatzen ari gara eta prest daude bide horretan aurrera egiteko. Horretarako, Elena Martínez de Madina ikerlariaren laguntza parte hartzea dugu berriro ere proiektuaren beste fase honetan. Bereak dira erakusketa hauetako testuak. Erakusketa hauek egonkorrak izango dira. Hasteko, Gasteizko 2 auzotan instalatuko dira, auzo horietako gizarte etxeetan, eta hor egongo dira instalatzen dien momentutik aurrera zinedie, jendeari irekiak, divulgatiboak direlako, nolabait esatearren adin guztiei begira prestatu den erakusketa da, bai testuen prestaketan, baita ere diseinua bera eta ilustrazioak dana eginda erakargarria izan dadin asmoarekin. Lehenengo 2 erakusketak hegoalde eta Zabalgana auzoetan instalatuko dira. Lanean jarraitzen dugu aldi berean, seguruenik aurten beste 2 gizarte etxetan, beste 2 auzotan erakusketa egin ahal izateko. Kontuan hartu behar delako, erakusketa hauek neurri handi batean badutela zati espezifikoa. Hau da, auzo jakin bati lotutako informazioa, nolabait pertsonalizatua. Ez dira erakusketa berberak. Erakusketa guztiak dira proiektu beraren parte, baina erakusketa bakoitzak bere nortasuna du. 2 erakusketa horietan, adibidez, hegoalden dagoena, 2 zati nagusi ditu. Bata da, batez ere, pertsonak sartzen dira eta zer da, ez? Zer erakusten digu erakusketa honek. Bueno, lehenengo da zer da toponimia, eta zer da onomastika, eta zer da antroponimia. Saiatu gara modu simplean edo hurbilena egiten, ez? Zer gertatzen da leku izen baten bizitza. Zertarako hori, jakiteko gure izenak, Gasteizen dauden izenak, nondik datozen, berriak ala zaharrak diren. Beraz, lehenengo helburua da, lehenengo zatia hori bai hegoalden eta bai Zabalganan, zer da toponimia eta gure kultura ondarea dela. Gure ondarea dela, Gasteiz udalerriaren ondarea. Gasteiz gogora dezagun dituela hiria eta 74 herri. Beraz, gizarte etxe hauek dauden lekuetan, askotan edo aspaldi, igual ez da Gasteiz, garai hartan ez zen Gasteiz, baizik eta beste herri bat, adibidez, hegoalden, hor daude Aretxabaleta, hor daude Gardelegi, baina 11. mendean zegoen Hurbil Olarizu edo Adurtza, gaur auzo bat dela, baina herria izan zen. Beraz, gauza guzti horiek nolabait hurbildu edo azaldu. Aspaldiko herri hauetaz gain, orain hori auzo direnak, beste kontu batzuk ere zeuden.
bai, eta horren lekuko dira gure izenak. Adibidez, Los Molinos kalea, horrela dugu. Baina, claro, zergatik Los Molinos? Ba, bueno, horrezagatik animatzen dugu jende guztia ara joatea, hor ikusiko du zergatik. Nola lekukotzen da, nola dokumentatzen da testuetan, ez? Orduan, ez dela oraingo toponimo bat, edo izen bat asmaturik, baizik eta aspaldi izan nahi dut, urteak eta 500 urte, gutxienez, badituela. Edo, adibidez, urarekin lotutako leku izenak, errekak. Bueno, hor ditugu Erreka Lehor. Zer gertatu da? Bueno, modu desberdinean esan da, bai euskeraz eta bai gero gaztelaniara pasatzeko, ez? Baina Erreka Lehor da aspaldiko erreka, ez? Edo Goikolarra. Oso ondo egin dute, horko ez, bueno, begiratu zuten gure obran, bai? Gasteizko toponimiaren zera liburuetan, eta zenbait izenen artean, Goikolarra jarri zuten. Izen berria da bere erabilpena, nola baita esateko. Baina, claro, erabilpen zaharra da, ez? Eta hor adibidez, erakusten dugu erakusketan, nola bere garaian, orain dela 5 mende, bazegoen Goikolarra, baina bazegoen ere Bekolarra. Ikusiko dute, hegoalde gizarte etxearen inguruko izenak, aspaldiko izenak dira. Bai, eta Gasteizen egon direla, eta 2 hizkuntzetan egon direla. 18-19 arte, mendera arte, nagusiki euskeraz izan dira, eta gero beste batzuk itzulpinak izan dira. Eta horrek hornituta, hor ikusitu dute segun eta zer deskribitzen den testuetan, hor irudiak eta izugarrizko lana egin dute Ane eta Saioa eta Bemus osoak. Ikusgarria da, zeren testu horiek lagunduta daude izugarrizko irudiekin. Ilustratzaileek egin dutena eta ara joaten direnak gainera harreman ditu, izen leku horiek harreman dituzte irudiekin, nik uste dut denen gustokoa izango dela. Montatu dugun bigarren erakusketa Zabalgana gizarte etxean dago. Hor, hegoalden egin dugun bezala, lehenengo testu orokorra edo testu komuna agertuko da, baina bigarren zatia Zabalgana hain zuzen zer dagoen, ezta? Hegoalden gertatu den bezala, Aintzinako herriak ere aipatzen dira. Bere garaian, hau ez zegoen Gasteiz hirian, baizik eta ondoan zeuden beste herrixka batzuk. Orduan 11. mendean, hor zegoen Abendainu, eta beste udalerriko herri batzuk. Zuatzu, Gobeu, Eari, Armentia, hor sartzen dira beste herri batzuk. Zabalgana hain zuzen azaltzen da zer den, Zabal eta Gana, baina zer da horretaz gain, horko toponimo, aspaldiko toponimo bat, eta horrezagatik jarri zen gizartetxeari eta auzo guztiari Zabalgana. Gero badaude beste alde batzuk auzo horretan, eta adibidez hor baditugu Borin Bizkarra, hor baditugu Mariturri. Zer gertatzen da? Hor bertan erakusketan azaltzen da nola izen horiek ez dira orain asmaliturik, baizik eta noiztik dokumentatzen dira, eta zenbait esenplu ere jartzen ditugu, ezta? Adibidez, 15. mendean, hor esaten zen, testua. Eta non aipatzen da toponimo horiek. Baina, klaro, ez dira Gasteizkoak edo Gasteizirikoak, baizik eta Borin Bizkarra zen Eariko leku izen bat, Zabalgana Zuatzukoa, eta hor zegoen ere Abendainu, hori ere auzo bada, baina 11. mendean herrixka bat zen. Beraz, modu erakargarri batean saiatu gara hor erakusketa egiten. Horretarako, hegoalden gertatu den bezala, ilustratzaileen lana izugarria izan da eta guztiz beharrezkoa.